Gorka Kener, arratsaldeon eta ongi etorri. Arratsaldeon, eskerrik asko. Esaten da nintzen zuri esker momentu honetan lortu dugu la musika apurtxo bat beheratzea eta elkarrekin hitz egiteko aukera izatea, ezta? Bai, eskerrik asko. Esaten ari gera behin eta berriro gaur hartu den erabaki garrantzitsua izan dela, Generalitateak erabaki duela, muturrera eramango duela, aurrera jarraituko duela, eta garrantzitsua izango dela baita ere hemendikan aurrera milaka voluntarioek egingo duten lana. Baina Euskal Herritik batez ere behin eta berriz azpimarratu izan duguna izan da, bai Kataluniako Asamblea Nazionalak eta bai Omnium Kulturalak prozesu honetan izan duzuen indarra eta garrantzia. Bueno, nik baintxe goratu naiz, 2012an, ez okeres baldin banago, martxoan, izan zen lehenengo bilera, ANC-koa, Palo San Jordin, hemendik ez urrun, eta beraz 2 urte eta erdi pasabirazta, ematen du ez dela, baina, denbora horretan, nik uste dute lan handia egin dela, birala, esan dute, no esango nuke, Euskal Herrian hitz bat egoki aukeratzeko, ez dakit, Nafarroan esaten zen, ez? Hore, aman komunean egiten den zera lan hori, ezta? Eta, auzolana, esateko, atzo, kazerola eta guztia hor ginen, auzoan, ezta? Gune horretan iritsi ginen Barcelonara. Auzokide guztiak eta kazerolekin, ezta? Orduan, oso polita izan da batik, batez ere egiaztatu dalako eta ikusi aldi izan dugulako, gizartetik beretik sortu den zera antxi hori, lan hori, eta hori nola kutsatu duen zera politika gintza, ezta? Aldez aurretik, esan nahi dute, lehen alderantzizkoa zen, beti politikoak agintarian, eta zera linea markatzen, guztiz alderantzizkoa gertatu da, eta hori Mas presidenteak berak aitortu egin du behin eta berriro, eta horrek egiten du oso mugimendu berezia, ezta? Eta kutsatu du nik antzeman ahal izan dudan heinean, baita ere, agian erabakitzeko eskubidearekin inoiz hausnartu ez zuen jende ugari, eta are gehiago independentziarekin, nahi ere ez duten personak kutsatu ditu. Pentsatu lehenengo manifestazio erraldoietan, izugarrizko jende piloak bildu zala, ezta? 2010ean Tribunal Konstituzionalak bere erabakia ezagustaratzen duenean, 11an, 12an, horren beste jendeak biltzen danean, horrek zer egiten du, jendeak hori komentatu egiten du, eta ni behin, hau da lehenengo aldia etortzen naizena eta ikusten du, identifikatu egiten da 100.000 jenderekin. Bia Katalana egiten danean 2013an, bio eta erdia. Hori ez da manifestazio, hori da ejertzito bat bezala, armada bat bezala, ezta? Armada pakezalea, baina armada azken finean, orduan guztiz diferentea da, ez dut inoiz ikusi, lehenguan Twitterren esaten nuena, nik olako kazerola bat ez dut behin ere ikusi. Lehenengo aldiz, agera bizitzen olako gauzak, baina garrantzia, nik uste dut, garrantzia horretan datza, alegia gizarteak bere nortasuna erreklamatu egin du nolabait ere, eta politikoak jarraitu egin dute gizartea berak eskatzen zuen irekitzeko bidea, ezta. Orain momentu garrantzitsu batetara iritsi zarete, eta hain zuzen ere igandeko igandeko momentu horretara, ezta, eta konbokatuak ginen, goizeko 8 gutxitan, egoteko aber zer espero zitekean, ezta, alegia polizia zetorren edo ez, eta han egoteko eta laguntzeko bakotsak alduen einean mailak osatu zitezen, ezta? Oain badirudi Generalitateak beste pauso bat aurrera eman duela, eta Generalitateak egiten duela bat voluntarioekin. Hori apurtzea edo horren konta jotzea oso komplikatu da Espainiako gobernuarentzat. Nik espero dut berriro ere Espainiako gobernuak hanka ezartzea, eta nola edoala, hori baimentzea ez bada ere,
Ez ikusiarena Ez ikusiren egin, ezta? Ze emaitza espero duzu? Ez da erresa izango emaitzak kontatzea ere seguru aski, Bueno, ezta? ez da erresa asmatze. Baina uste duzu, Pentsazazu... lehen aipatu dizkidazu manifestazio horiek, ezta? Kanpotik begiratuta mundua iruditu zaizkigunak. Ez duk uste duzu jendeak horrela erantzungo duela bozetan? Mobilizazio izugarri handia egongo dela, hala ere, kontuan izan behar da, hau ez da normalean egiten da hauteskunde prozesu bat. Prozesu normal batean egoten da, etxera llegatzen zaizun komunikazioa. Honako honetan hori neurri txiki batean ari izan da, zeren korreosek berak eragotzien baitu, egin baitu horren zabalkundea, ezta? Eta, alderotatik ikusita, espero dezakezu, batez ere Baixo Bregat zinturon rojo esaten zaion horretan, behar bada hor parte hartzea ez horren bestekoa izatea, ezta? Baina nik espero dut sorpresa bat, jendea oso beroa dago, Adi jarraituko ditugu emaitzak, adi jarraituko dugu prozesu guztia, zu gure inguruan egongo zara egun hauetan ere, baita azpimarra gehiago asteartean egiten dugunean ere, berezik interesatzen zaigu zuk nola ikusten duzun kontua, eskerrak gaur hemen gurekin izateagatik, badakit presaka zabiltzala, eta esko. Lan eguna data, bakizu. Hori da beste kontuetako bat ez da izan ere, hemen lan eguna da, jendea lanean dabil normal, eta bere bizitza eta bere eguneroko martxan. Igandean festa da, berez, baina festa handiago izango da. Eta berehala hemen ere bai? Hemen izango da, hemen ari dira montatzen holtza ez da eszenarioa, eta hemen izango da manifestazio handia, bai. Manifestazio handia, festa, eta festa amaitzeko asmoa gainera pereten kanta batekin, boterea duela Kataluniako herriak aldarrikatuz.